Joxean Agirre soziologa daukagu gurekin, Montxo Antiaren heriotza ikertzen ibili da egunon. Kaixo, egunon. Bueno, nola aurkeztuko zeniguke Jose Ramon Martínez Antia? Bueno, pues ni bezalako egiatarra, donostiarra baina egia gauzokoa, gaztetatikan, azken frankismoaren kontraga borrokoan buru belarri jardun zuena, egitik, zetorrena, bere gazte urtetan, eta oso epe motzean, Burgosko prozesotik abiatuta, eta 3 urte beranduago exiliatu behar izan zen arte, pues, borrokan jardun zuena. Lehen, aipatu duenaren aritik, orduan bat zirudie, frankismoari aurre egiteko violentzia erabiltzea, ez zegoela hain gaizki konsideratuta. Bueno, pues kasotan Montxo, bide beretik jardun zuen, eta ies egin da gero buru belarri jardun zuen ere bestelako borroka armatuan alegia, eta politiko-militarreko kidea zen. Eta, bueno, txiki eta egi zigor heriotza pean, mehatxupean zeudela beste kide batzuentzako, Garmendia, Perez, Beotegi, Wilson mehatxua oso hurbilete zeukatela, pues, polibili asko pasatu ziren muga, pues, ala donola afusilamendu horiek ekiditeko, eta testu inguru hartan infiltratu batek albideratutako zelata batean poliziak hil zuen, Madrilen. Aipatuko ditugu, aurrenatu dituzu elementu ezberdinak, aipatu duzu Ipar Euskal Herrian erbesteratu zen, hor pixkat Ipar Euskal Herrian zela, hango militantzia garaian, pixkat zer nolako jardunetan ibizen? Zergoen, igual, abertzaletasuna, orain hain zabalduta eta ulertzen den buzula bezala oso astapenetan zegoen, baina, bueno, frankismotik, ditaduratik ies egiten zuten pertsonekiko izugarrizko elkartasun uholdea zegoen, ez? Ordu garai hartakoa da enbataren sorrera, bueno, pues, refuxiaten kontrako frantziar polizia burutzen zituen lehen sarekaren kontrako protestak, entzerronak, gozegrebak, kalako batean parte hartu eta Montxo atxilotu zuten, bera, frantziar poliziak, eta borborrean zegoen herri baten, bueno, erakus gertakizuna ematen ziren nun nahi. Eta euskara, abertzaletasuna, nazioaren, bueno, eraikitze fase berrian zegoen euskal gazteria nagusikik, eta Montxo bazen, eferbestentziaren parte aktiboa. Horra, hain zuzen, Madrilen izan zen, jaso zen bere heriotza, zergaitik antzen Madrilen? Madrilen sartu ziren 6-8, bueno, etako militante, 4 taldetan banatuta, binaka pixoetan, eta, bueno, giesateko hiltzen zutenean aste gutxi batzu zeramaten, eta eramaten, bueno, prestatzen ari ziren, bueno, Frankok sinatzeko zorian zegoen heriotze zigorroien geldiarazteko edo zein, bueno, egoera hori berpentsatzera, berkonsideratzera emango zuen edo zein ekintza armatu. Batez ere, bueno, personalitate jakinen baiketa, truke bat saiatzen, egiteko saiatzen, pues bere garaian, Burgosko prozesuan Alemaniako konsula hemen baitu zen bezala, zeo zer egin nahi zuten epe motzean gainera, prozeso sumarizimo hiek oso azkar zijoa zen, eta, bueno, inminenteak ziren afusilamenduak edo ejekuzioak, eta ala edo nola, beruen jardun armatuaren bidez, bueno, jarri nahi zuten frankismoa takazailean, ez? Nola baiteko trukea behartuz, edo nola baiteko jardun armatua azken buraino eramanez, hain zuzen ere afusilamendu horiek ekiditeko. Horre, zehazki, aipatu duzu, infiltratuak bazirela, Mikel Lejartza dugu, ezakit, honek nolako eragina izan zuen Jose Ramon Antiarekiko? Bueno, pisukideak ziren, hain zuzen ere. Juan de Olías kalean hil zuten etxe bizitzartan, Madrilen zeuzkaten gainerako etxe bizitzeken bateran, Mikel Lejartzak el Lobo infiltratuak lortu zituen. Madrilen sartu zirenerako, ja poliziak ez zelatan zai zeuden, polizia bera aurkitu zituen etxe bizitza horiek, orduan esan daiteke Madrila sartu ziren militante guztia ja lehen minututik lokalizatua, monitorizatuta eta, bueno, kontrolpea zeuzkatela.
eta binaka zeuden pisutan, eta justu Juan de Olias, Montxo hil zuten pisuan, bere pisukidea Mikel Lejarza zen. Mikel Lejarza ja bazeukan beste aurrekari bat, 2 hilabete lehenago Madrilen ere bai, etako beste komando bat interceptatu zuten, bera, talde horren partaide zela, ezen giza bereko operazio bat, bera zelatatu, barrutik zeukan informazio guztia, eta ekin bide hartan Josu Mujika Ayestaran, Legazpiarra hil zuten Bernabeu ondoan, eta, bueno, garai hartakoa da pasarte famatua El Loborena, bera ere tiroketa hartan, hala edo nola erdian bere burua kokatua ikusi zuen, errefuxiatu zen etxe bizitza batean, desagertu zen, eta handik hilabetetara agertu zen berriro Ipar Euskal Herrian, esanez, liberatu naiz, suertea, eta bigarren saio horretan, irailean alegia, berriro zegoen Madrilen, eta etako militante gisa, berriz ere, operazio beraren bigarren faseari ekiteko, ez? Eta fase horren ondorioz, Montxo hil zuten, egun berean Andoni Campillo Bartzelonan, eta ehunka atxilotu, torturatu, eta bar. Aipazu duzu Andoni Campillo, Bartzelonan, ze Bartzelonan ere pareko egoera gertatu zen, hain justu, zakit hau izan daiteken, noski txiki Bartzelonan zaolako atxilotua. Bai, hain zuzen ere, Madrilen hainbat helburuz euskaten bezala, Bartzelonan beste batzuk, eta helburu horietako bat zen, modelo kartzelan zegoen txiki helikopteros ateratzea. Zuten demorik izan. Gero, zehazki, pixka bat ekarrita afera gaurkotasunera, hor Mikel Lejartzak liburuak, kazetari batekin, liburuak idatzi izan ditu, elkarrizketa periodistikoak ere eskaini izan ditu, ez dakit, egun bere egungo irudia zer esango zenuk, ez hain justu, hemen nahiko balitz bide bat egiteko badago, akaso berari galdetuta, halko zen jakin nolakoa izan zen Montxo Antiaren heriotza? Bai, honek Mikel Lejarzak beste baten eskuarekin beti, asko zabaldu du bere bizitzaren gloria eta miseriak, batzutan agertzen da heroi bat bezala, bestetan bazterrean utzitako panpin erabilitako gisa, eta tarteka gezur asko esaten dituen arren, batzutan egiaren bat ere tartekatzen du, ez? Lehen operazio polizialaren arira, Josu Mujikaren heriotza ondorio gisa ekarri zula, urte bereko uztailean, han ere agertu ziren froga nabarmenak etzela tiroketa izan, baizik eta hilketa bat, bersio hartan ere esan zuten Josu Mujika suizidatu dintzela, garai hartako latigilloa nolabait bazen, gero frogatu zen etzela egia, eta hori dela eta giza eskubideen behatokia familiaren ekimenez aurkeztu zuen kereila kriminal bat, Loboren kontra, Mikel Lejarzaren kontra, eta baita ere polizia operazio hartan parte zuzen hartu zuten hainbat polizia bururen kontra, kereila hori Madrilgo epaiteko batean oraindik biziri dago. Normalean alakoak artxibatzen dira automatikoki, preskribituta dagolako, amnistia legea dena ezabatu duelako, kasu honetan biziri dago, irekita jarraitzen du. Eta, gure asmoa da, kereilante garen aurrean, guretzat erruduna diren personaia guztia, bere, aipatu duzun bezala, ez? Ze gertatu zen jakitea, ze papera jokatu zuten eta ze ardura izan zuten aitortzea, edo gutxienez epaile batek horre jarraipena egitea. Azken finean, kasu hauetan guztietan, bertsio ofizialatik haratago, egon dena izan da utzikeria. Osea, epaitegi batek sekula ez ditu ikertu, sekula. Ez da frankismoren kondarrean geundela, garai hartan gertatutako pasadizo hilkorra, hilgarri hori guztiak, eta pasatu dira markadan nebulosa baten erdian. Montxoren kasuan ofizialki, bertsio ofiziala dio, suizidatu zela. Egia soziala, gure auzokoa, bere senidena, bere militantzia kideenak, beti deno jakin izan du oso ondo Montxo hil egin zutela, gainera, prozedura, metodologia, infiltrazioaren, zelataren, oso kronologia zehatza dago, eta baita ere, bere kidea, aurreko eguneko aurkezpena esan zuen bezala, oharkabean sartu izan balira ere, bera konbentzitu zegoela, Montxo Andonik egin zuten bezala, Bartzelonan, berda ere hile ingo zutela. Polizia ja deliberamendu hori hartuta zuelako.
Hain zuzen, tesi ofizialan apur bat sakontzea gustatuko litzaidake, hor aipatu dugu, esaten da, Montxo Handiak buruaz beste egin zuela. Zertan oinarritzen da tesi ofiziala hori baieztatzeko? Claro, gu tesi ofiziala goiti bera irakurtzeko aukera izan duela gutxi. Azken finean, fíjate, 1975 2015 arte, horretzen inolako mugimendurik, eta Jaurlaritzak ireki zuen lehiatila baiatu, familiak aurkeztu zuen eskaera, lehen aipatu duzuen, valorazio batzordearen aurrean, Montxori biktima konsiderazioa eman zitzaioten, eta batzorde horrek ukatu zion arrazoi edo dokumentu bakar batengatik. Alegia, txosten hartan, ez oso mardula, baina nahiko osatua, hainbat piezak osatua zeuden, bazegola folio terdiko egin zioten autopsiaren laburpen bat. Eta suizidio izan zela deliberatzeko elemento oso oinarrizko aletzen zituzten, tiro bakarra zuela, eskuineko lokitik sartuta eta aldetik aldera burua zerkatzen zuela, eta ikusita zenbat elemento zirkustantzia, nolakoa zen eszenatokia, koherentea zela poliziak esaten zuen bersioarekin, suizidioarekin. Hori guztia folio terdian labur bilduta. Eta 2015an, valorazio batzordea, eztabaida hori irekitzen dutenean, ezezkoa emateko edo erantzuteko argudio bakarra izan zen, hain zezen ere, forense txosten honen sinesgarritasuna baino koherentzea. Alegia, han esaten zena, bat zetorren suizidio eszenatoki batekin. Hala ere, Pako Etxeberriak egin zuen gainera bigarren valorazio hori, bera Pako ere esaten zula, elemento pila falta zirela, erabaki sendo, irmo hartu alizateko, bestea beste, normalean txosten poliziala edo militarrek eramaltzen duzten gai horiek frankismoaren bukaeran, agertzen diren beste ikerketa, adibidez, gorpuaren argazkiak ez zeuden, eszenatokiaren krokiza edo argazkiak ez zeuden, gorputzaren gainean edo armen gainean egindako froga kimikoak, parafinarena, bera armak erabili zuen, pistola horrek benetan, balio izan zen, Montxo zeukan tiroa emateko, ala ez. Froga horiek ez ziren, diligentzia horiek ez ziren burutu. Orduan, Pako Etxeberriak esaten zuen, koherente izanik deskribapen motz hori suizidio kasi batekin, gorputzaren berazterketa forense bat lagunduko zuela, analizatzeko, balaren traiektoria, buruaren barruan, koherente ere bazen horrekin, bera proposatzen zuen familia ala nahi izan ezkero, exhumazio berri bat egiteko aukera. Claro, ordurako ja 40 urte pasatatzen den. Eta horrek eman zigun aukera, familiaren oniria eltzarekin, eta jaso genuen dokumentazio txosten horrekin lehen urratsa emateko. Eta kasontan berriro izan zen Pako Etxeberria eta Lourdes Errasti, antropologo forensea, berriz ere gorpuaren exhumazio egin zen poioen, ja 50 urte pasata, eta berriz ere gorpuzkinak aztertzeko alegina egin zen. Zer gertatzen zen, gorputz atala oso narriatuta zeuden, zeuzkan hilobian beste senide batzuen hilkutxa asko, bakarrik ezur gutxi batzuk zeuden osorik, ezur nagusiak, femurrak, umeroak eta gainerako gorpuzkinetatik ezer gutxi berri lortu zen, lortu zuten aurkitzea parietal ezurraren zati bat, nun ikusten zen balak sartzerakoan utzitako koskak, baina horrek ez zuen ezer argitzen, ez zuen argi gehiago ekartzen egindako zea. Orduan, ikerketa bideratu genuen zentratu ginen, txostenean agertzen ziren kontraesain larri eta elementu berri eta guretzat oso interesgarria ziren. Eta oso zentratuta zeuden eszenatokiaren lehen behaketa egiten zuten, poliziek egiten duen deskribapenarekin, eta gero han bainera baten barruan suizidatu omen zen Montxo, hor bertan bere eskura zeuden arma bakarra ziren pistola eta metraieta horiek euren deskribapen arabera nola zeuden. Paradogikoki, txosten hartan, inoiz aztertu ez zeuna, bat zeuden suizidioen bertsioa deusestatzeko elemento
froga oso nabarmenak. Bai, horixe bera, galdetu beharra nizun ere, froga periziala egin duzu orain, EHUko kriminologo batek azalpenak eman ditu krimenaren estenan topatutako metraileta eta Browning pistola batez, ezakit elementu teknikoa dau, ezakit zerralko zen iguke ez. Bai, eta gainera, alakoetan Paco Etxeberria beti esaten du, ez? Edo certeza, euskaraz da, bueno, certeza, edo erabatekoa da, edo ez da certeza. Orduan, frogatu behar ditugu gauza, gure ustetik garatago. Testigantzak zinbestekoa dira jakiteko montxo, suizidatzeko moduko pertsona ote zen, ala ez. Kideek esan dezakete gauza batzu, baina gero, naiz eta denok uste testigur historiko hartan, nabarmena izango zela, normalena izango zela, montxo, poliziak hil izana, frogatu behar da. Eta hortarako, bueno, froga fisikoetan eta perizia profesionaletan ez baduzu oinarritzen, pues gauza geratzen dira pixka bat, ez? Pues bueno, iritzien baitan. Eta kasu hontan gu zentratu ginen asko guretzat nabarmena ziren kontrasanetan. Hor zeuden txosten forensea lehenoak esaten zuen oso nabarmen, oso literalki, Montxok pistolarekin suizidatu zela. 15 urte beranduago, Pakok egin zuen lehen berrazterketa forensean, grafiko bat lagunduta eta guzti, pistola batekin ilustratzen zuen suizidioaren iruditeria. Baina lehen momentutik, txosten berean agertzen zen Saturnino Jagüe, Brigada Politiko Sozialeko burua, txosten poliziala, esaten zuen, gorpua agertzen zela empuñando una metralleta. A ber, edo bata, edo bestea. Norbaitek, edo oker zebilen, edo gezurretan ari zen. Orduan, zentratu ginen bi armen egoeran. Eta hortarako, nahiko deskribapen ona egiten zen hasierako behaketaren txostenean, arma nola zuden. Eta esaten zuten, pistola, esaten zuten nolakoa zen, Browning mas, semiautomatika bat, de akzion simple, dira armaiek, eta zegoela montatuta, kargatuta, alegiak kargadorea balakin barruan, baina kainoian ez zegoela balarik, ez kaskillorik. Armak pizka bat ezagutu itxura, badaki hori suizidio baten ondorioz ezinezkoa dela. Suizidatzen baldin bazara, automatikoki urrengo bala igotzen delako karrora. Ez bazegoen horrek esan nahizun, pistola hori etzela erabili. Zegoen bainoera barruan, karo, hori da, perito independiente, kriminologoa, eta gainera da tiro instruktorea eta armetan aditua, bere kurrikuluma, eta ez dauka zer ikusi gure munduarekin, kontrakoa. Horri berresten du, de forma kategorika, pistola hori etzela erabili. Beraz, forenseak eta Pakok egindako lehen txostenean, ja, hor badago zerbait kilikolo dagola. Orduan, eramaten gaitu horrek aztertzera, bueno, metraietarekin posiblea da norbere burua beste egitea, jakinda intzula, bueno, horizontalean, aldetik aldera, bainera baten barruan, claro, STNMK markako metraieta zen, 75 zentimetroko katxarroa da. Eta bainoaren ubikazioa zen, baino txiki bat, bainera mozkoa, eta horma, eskuineko horma, hemen zegoen. Beraz, suizidioen mekanika egiten badugu plaza baten erdian, eta hori esaten zut, posiblea da. Zerbait akrobatiko eta pixkat arraroa da, porque baldin badaukazu pistola bat zure ondoan suizidatzeko, egitea malabarismo bat, antzeko zerbait, alako keinu bat suizidatzeko, arraro da, pero posiblea da. Eta eguneko batekoa baldin bada hori gertatzeko aukera ezin da deskartatu. Baina, frogatu duguna da, eszenatoki hartan, nun eskuila aldean eta atze aldean horma bat zegoen, Montxo barruan zegoela, ez zen posible. Ez zen posible, ez du ematen, erortzen zara baineratik, eta gainera gorpua agertu zen bezala, dekubito supino, ahoz gora, eta tiroren trajektoria, kanporantza, odol, arrastoa eta guzti kanporantza ematen zuen, ez zuen albidetzen alderantziz jarrita, eroriko zen justiz alderantziz. Osea, hor bade, froga guztiz sendoak, demostratzeko, pistola etzela erabili, eta eszenatoki hartan armaarekin, naiz eta munizio bera erabili Bromia eta STNMK-ak, suizidioaren mekanika eta gorputzaren aurkikuntza, posizioak eta zehar elementuak
ez dute posible egiten suizidioaren bertsioa. Ez arma batekin, ez bestearekin. Eta heriotza ez bada naturala izan, ez bada estripuzko izan, eta deskartzatzen badegu suizidioa, pues homicidio. Hilketaren aukera bakarrik geratu zen. Nor zegoen hor, Montxos aparte? Polizia. Nor hil zuen, hori ez dugu sekula jakingo. Nor hil zuen, pues, bueno, bide judizialak momentuz ikertzen ari da lehen hilketa hori, familiak hala animatzen bagaitu kereia hortan ere sartuko dugu beste apartado bat, Mikel Lejarza eta bigarren operazio hortan ardura izan zuten polizien kontra, haiek ere inputatu gisa deklaratu dezaten, Montxo Martínez Antiaren elketaren kariaz. Bueno, ez dakigu noraino iritsiko gera, baina gutxienez gauzak argiak behar du, egia behar du argia. Eta ikerketa izaten da hortarako tresna. Hamarkadatan, ez poliziak, ez sistema judizialak ez du egin. Gu gure ondarralea jarri dugu, eta hori dela eta pentsatzen aurkitu ditugun frogak zientziaren argitan, perifia profesionalen argitan ukaezina direla, zuzendu gera Jaurlaritzaren gara, hain zuzen ere Maria Jesus San Jose sailburuaren gara. 2016an, 15 bitartean hartu zuten erabakia errebokatzeko, atzera egiteko, berriro aztertzeko kasua euren eskutan jartzen dugun froga kopuru hauen argitan, eta, bueno, pues Montxori biktima konsiderazioa, violentzia polizialaren biktimaren konsiderazioa eman diezaioten sigiera familiaren deskantsurako, lasaitasunerako, eta, bueno, hainbeste urtetako ilunkeria eta gero argia egin dadin kasu horren gainean, beste kasu askotan egin behar den bezala. Hor baita ere, arreta deitu dezaken elementuetako bat ere bada, okerrez banago, familiak ez duela garaiko sumario osoa eskuratu, zati bat soilik edo zer gertatu da? Bueno, a ber, sumario zati hori, normalean, jaso duen txostena, 58 orrialde inguru ditu, eta hor barneratu behar dela, ere, azterketa forense, eta horre bi gauza dira zidezake. Egin ote zen beste pieza bat separata moduan agertu dela eta argibide gehiago, gutxienez, txosten horren argibidean, han zenbakitzen dira zenbat aktuazio judiziala abiatu diren. Eta agertzen diren zenbakidun registroa daukaten hori guztiak agertzen dira paperetan. Orduan, teorian, sumario horrek ez du segidarik artxibatzen den arte. Eta oso ikerketa eskasa egin zen, 2 urtetan, porque itxi egin zen 77, iteko 58 horri, nun erdia dira diligentzia utxalak. Gertatzen dena dela, hori ez dutela, zenidek eskuartean 2015 arte. 40 urte pasatu behar izan zirela, dokumentu hori eusko artean jasotzeko. Eta, norbaitek arreta gehiagoz aztertu izan balitu, gutxienez gu bezain beste informazio aurkituko zukeen, ez zen gertatu. Orduan, familiaen egoera urte luze hauetan zehar izan da, etxipenarena, etengabeko etxipenarena, zu badakizu zure semea edo zure anaia edo beste kasuan bere lagunak etzela persona positiboa, aktiboa, proaktiboa, politika eta eszena toki berri baten atarian zeudela, bizitza eferveszentzia osoarekin bizitzen zela, gainera zen Madrilen zeuden talde guztien arduraduna. Arduragatik ere, ez zute ilundik genora aurre ikusten Montxoren suizidioaren teorian. Baina, bat zeuden elementoak, aukera hori, poliziaren bertsio hori gero ontzat eman zera, gezurra zela frogatzeko. Gutxienez, lehen zalantzak izan eta ikertzen jarraitzeko. Hori ez da egin orain arte. Guzti hauekin galtzen gara, Joxean Agirre, Giza Eskubideen Behatokiko kide, eskerrik asko gizonetan gurean izategatik. Zuen arretagatik.